Egunon, zer moduz, zelan zaudete? Badakit oso ondo zaudetela, bani hemen gelan zue barik oso aspertuta nago. Banago pentsatzen, ia zaiten zer zaitzen dudan zuek ikusteko. Bai, banago prestatzen. Sartuko ditut fitxa batzuk politak, batuk eta bat agian, eta bueno, ia gustatzen zaizkizuen. Orain, banago pentsatzen... Zer egin aldugu, gaur, astelena da badakizue lehenengo eguna, astelena. Eta normalean, psikomotrizitatera goaz, hemen ezaudetenez, pentsatu dut yoga purtsu bete egitea etxean. Nahi duzue? Gero zaiten sartuko dut zerbait. Eta orain, bueno, esango dizuet, bete egiten duguna. Gaur, 7 da astelena, eta... seguraldi hona egiten duen, seguraldi egiten du, pentsatu, euria egiten du? Ez du euririk egiten. Lainotuta dago? Ez dago lainotuta. Eguraldi oso polita egiten du, eguzkia dago kalean. Bai, zepena ezin garela joan kalera, Bueno, gutxi falta daia. Bai, eguzkia egiten du, eta zen urtarotan gaude, pentsatu, bai, udaberrian, esan amaitaitari, zer gertatzen da udaberrian? Ateratzen dira loreak, eta dagoeneko ja ez du egiten hainbeste hotzik egiten, ja ez dugu eramaten txanorik, ez dugu eramaten tapaukarik, eta beroki ere ez, eramaten dugu jakea. Bai, bale, zer gehiago bitxilorearena? Hala, benga, hasi esaten, amaitaita ikusteko. Bitxi, lore, lore, bitxi, patxi, pitxi, bitxi, lore. Batzen, biltzen, zenbat lore, 8 lore, oso ondo. Bale, oso ondo. Bueno, gero ikusiko duzu zaiten daukazu ipuin polit bat, kokodriloarena asko gustatzen zitzaizuena. Ipini dut zuek ikusteko, ipini dut musikan ere, Arianari pilo gustatzen zaion kanta, olatu bat, 2 olatu, Hori ipini dut. Fitxa batzuk eta yogarena. Eta horrekin, nahi baduzue, gero etortzen zaretenean urrengo astean, ekarri fitxak nik ikusteko, nahi baduzue bakarrik, Bale? Bueno, ondo ibili, eta gutxi falta daia elkarrekin egoteko, bale? Pazientzia, zegero elkarrekin egongo gara, eta gogoratu, ospatuko ditugu urtebetetze guztiak. Aitorrena, Ugorena, Arianarena, bale? Eta gero, Melodirena ere, Melodiren urtebetetzea oporretan gaude, orduan, ospatu behar ditugu guztiak. Bueno, musu handi bat eta ondo ibili.